Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Amnistia legea onartu dute gaur Espainiako Kongresuan egindako osoko bilkuran. Aldeko 177 boto jaso ditu eta kontrako 172. PSOE, Sumar, Podemos, Esquerra Republicana, EH Bildu, Junts per Catalunya eta Bloke Nazionalista Galizarra alderdiek eman dute baiezko botoa eta PPek, Voxek, Koalizio Kanariarrak eta UPNek ezezkoa. Indarrean sar dadin Espainiako erregeak sinatu beharko du aurrena eta gero argitaratuko dute Espainiako aldizkari ofizialean. Ziurrenik datorren astearen hasieran erregea bidaia ofizial baten baitago El Salvadorren. Ondoren epaiek 2 hilabeteko epea dute aplikatzeko. Ostegun goiz honetan, Bilbon egindako agerraldi baten bitartez, zer nahi den aurkako eraso politiko larri baten berri eman du Gazte antolakundeak. Aitor eta Galderren aldeko 2 protestetan identifikatu zituzten 133 gazteri osotara 290.500 euroko isuna ezarri die Lakuako gobernuak mozallegea baliatuta. Dinamika bat jarri dute abian egoera honi aurre egiteko. Horregatik baliatu dute gure aurka mozalegea. Hau baita 2015etik hona herri mugimenduak itotzeko darabilten mekanismo errepresibo nagusia. Era sistematikoan edozein protesta sozial eta demokratikoren aurka baliatzen duten tresna. Iberdrolari zibereraso bat egin zio maiatz hasieran, hilaren 5 eta 7 artean, eta 850.000 bezeroren datuak agerian geratu ziren. Bezeroen datu pertsonaletako batzuk bistan utzi zituzten erasotzaileek Espainiako zenbait hedabidek jakinarazi dutenez. Horien arabera, Iberdrolako 600.000 bezeroren eta Gure Energiako beste 250.000 izen deiturak eta zenbakiak geratu ziren agerian, baina energia konpainietako iturriek esan dute erasoari berehala erantzun ziotela eta bezeroen banku datuak ez direla argitaratu. Aurreneko emakume batek gidatuko du adegi Gipuzkoako patronala Isabel Busto Donostiarrak. Euskal Herriko enpresaburuen elkarteen artean 3 dago Andre bat buruan. Iaz Tamara Jaguek hartu zuen Confebask Arabako Bizkaiko eta Gipuzkoako erakundearen gidaritza eta 2021etik da Carolina Pérez de Toledo Cebek Bizkaikoaren lehendakaria. Egipto eta Gaza arteko Rafako pasabideak garrantzi berezia hartu du iazko urriaren 7tik aurrera Israelek Palestinaren aurka areagotutako erasoaldian. Zerrendaren bueltan kontrolpean ez zuen muga zati bakarra
zen, maiatzaren 7an Israelek hori ere itxi eta Gaza bakartzea erabaki zuen arte, bart taktikoki osorik duela kontrolpean adierazi zuen Israelgo armadak. Gauzak horrela, Israelek Gazako mugak osoaren kontrola du. Hala nabarmendu zuen armadako bozeramaile Daniel Hagarik agerraldi batean. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri aldeko 107 eta kontrako 172 bozekin eta hilabetetako bidea egin ostean amnistia legea onartu du ostegun honetan Espainiako Kongresuak. Lege hau garrantzitsua da eta beharrezkoa. Beharrezkoa ez Kataluniako gatazka politikoa konpontzeko ez, baina beste egoera baten konpontzen saiatzeko. Auzitegietatik ateratzeko, auzitegietara inoiz heldu behar ez zena. Sapigueu que desde el independentisme basc sempre estarem donant suport a una solució a la vostra causa, ya que també és la nostra causa. Con la amnistía se pretende mejorar la convivencia en Cataluña, lo que constituye el interés general último que legitima la amnistía en términos de principios y valores constitucionales. Avui és un dia històric. Avui no es perdona. Avui es guanya. Aquesta llei no és perdó, ni és clemència. És victòria, una victòria democràtica. Avui és un bon dia per tot un país, per la seva democràcia i per la seva llibertat. Avui és un dia històric perquè estem davant de la primera derrota del règim del 78. Ernai ekonomikoki itotzen eta politikoki deseustatzen saiatzen ari direla salatu dute. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak ia 300.000 euro eskatzen dizkio isunetan. Eta 2023ko irailaren 22an Aitor eta Galder gazteen ezbeteratzeak salatzeko bi ekimen burutu genituen, Bilbon eta Gasteizen. Horietan, 133 kide identifikatu zituzten. Orain, 8 hilabete geroago, identifikatutako kide guztiei isunak jarri dizkiete, mozal legea aplikatua. Isun horiek 1.500 eta 2.500 eurokoak dira. Guztira, 290.500 euroko zigorra. Administrazioarekiko auzietako epaitegian, isunen aurkako elegita aurkeztea eta prozesu judiziala abiaraztea erabaki dugu. Horren bitartez, segurtasun sailaren desproportzaltasuna eta arbitrarietasuna salatuko ditugu. Horregatik baliatu dute gure aurka mozal legea. Hau baita 2015 hona herri mugimenduak itotzeko darabilten mekanismo errepresibo nagusia. Era sistematikoan edozein protesta sozial eta demokratikoren aurka baliatzen duten tresna. Egoera oso larria da. Eskubide zibil eta politikoetan atzerapauso izugarria suposatzen duena.
Europako hauteskundei begira EH Bilduk lankidetzan oinarritutako nazioarteko harremanak aldarrikatu ditu gaur mehatxu armatuak alde batera utzita. Espainiar estatua NATOko kide bilakatu zen egunaren urteurrenean Euskal Herriak ezetz esan zuela gogoratu du. Gaurkoan, 1986an bezala berriro aldarrikatu nahi dugu Euskal Herriak NATOri emandako ezezkoa. Euskal Herriak 86ko martxoko erreferendumean hartutako erabakiek gaur egun oraindik indarrean jarraitzen dute. Gaur egun nazioarteko gatazkak konpontzeko estatuek duten errezetak arma gehiago, gerra gehiago, hildako gehiago izaten diren bitartean, funtsezkoa da berriro ere ariketa demokratiko hura gogoraraztea eta arretan berrestea. NATOri ez, bakeari bai, eta bai herrien arteko lankidetzan oinarritutako nazioarteko harremanei arma mehatxuak bazterrean utzita. Hori da Euskal Herria Bilduk Europako Parlamentura eramango duen mezua. Ez dugu nahi Estatu Batuen menpe dagoen Europa bat. Menpekotasun horrek Europari eragozten dio paper funtsezkoa, paper aktiboa izatea herrien arteko bakean. Beraz, Ukrainian zein Palestinan bakearen alde funtzio aktiboa jorratuko duen eta erabakigarria izango den papera eskatzen dugu Europarentzat ere. Bukatu da Egoitz Urrutiko etxearen auzitegietako ibilbidea. Zigorrik gabe eta libre itzuliko da etxera. Errudun joarren haren kontrako kondenarik ez ematea erabaki du Parisko dei auzitegiak. Ingurumen gaietan Araban etxean konfinatzeko agindu diete Legutioko herritarrei birziklatze enpresa batean piztutako suteagatik. Legutio eta inguruko herrietako biztanleak etxean konfinatzeko gomendioa eman du Euskal Larrialdietako zerbitzuak Goiaingo poligonoan dagoen Reidesa birziklatze enpresan sortutako sutearen ondorioz. Izan ere, 3. mailako hodei toxikoa sortu du istripuak. Ipar haizea dela eta Gasteizko norabidean mugitu da hodeia. Enpresaren kokalukutik oso gertu dagoen Urrunaga atzean utziz. Ertzaintza en este momento nos ha recomendado cerrar ventanas, que la gente no salga a la calle, mascarillas si tienen que salir, y en este momento tenemos suerte de que está soplando viento norte. Entonces está llegando la columna de humo, está llegando a Vitoria. Hemos mandado un aviso a todos los vecinos que en caso de que cambie el viento no salgan de casa y sin más. Fabrikaren kanpoaldean zegoen txatar muino batean sortu da sutea goizeko 11:30 aldera. Gasteizko zein Arabako suhiltzaileak bertaratu dira enpresan. Sutea kontrolpean badago ere, su hartu duten elementuen osaeragatik itzaltzeko lanak arratsaldean zehar luzatuko direla iragarri dute hauek. Otua taldeko enpresa da Reidesa, inguruan zeresana eman duena azkeneko urteetan. Bertan burutzen diren birziklatze lanak direla eta kontaminazioa, zarat handia eta usain txarrak sortzen direla salatu dute behin eta berriro Goiain eta Urrunagoko biztanleek. Ze berri gehiago dugu Araban, Mikel Klaber? Araban parke fotovoltaikoekin sortutako energia zierbenaraino eramateko solariak eraiki nahi duen goi tentsoko linearen kontrako alegazioak aurkeztera animatu du Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak. Heriotzaren korredorea bezala izendatu du proiektuak.
1 kilometroko luzera izango zuena eta Aiaraldea zeharkatuko zuena. Horren kontrako alegazio dokumentua prestatu du eta herritarren artean zabaldu nahi du orain. Solaria enpresak Erriberabeitia eta Zierbena artean eraiki nahi duen goi-tentsoko linearen kontrako alegazioak aurkezteko deia zabaldu du Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak. Heriotzaren korridorea dela baieztatu du taldeak. 100 kilometro baino gehiagoko linea izango zen hau, Aiaraldea hegoaldetik iparraldera zeharkatuko zuena. Plataformak salatu duenez, energia berriztagarrien lurralde plan sektorialean aintzat hartzen ez den azpiegitura elektrikoa da. Indarrean dauden lurralde arauak ere urratzen dituela baieztatu dute, besteak beste hirigintza, nekazaritza edota basogintza ordenamenduak. Araban solariak eraiki nahi dituen Zierbena Solar 2, 3 eta 4 parke fotovoltaikoetan sortutako energia bideratzea izango zen linearen zeregina. Azpiegitura hauen kontrako iritziak entzun ditugu Arabako batzar nagusietan ere. Proiektuek alferrikako eragina izan dezaketela baieztatu du Ramiro González Arabako ahaldun nagusiak. Euskal Herria Bilduk bere aldetik bai parkeak zein goi-tentsoko linea geldiarazteko neurriak aldarrikatu ditu. Gauzak horrela, proiektuaren kontrako alegazioak aurkezteko deia egin die herritarrei Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak. Hauek jasotzen dituen dokumentua eskuragarri utzi dute Laudioko Zuhaitza eta Masterkopi dendetan. Posta elektronikoz eskatzeko aukera ere badago. Aiaraldeko mendiak bizirik abildua gmail.com helbidera idatzita. Alegazioak aurkezteko epea ekainaren 19 arte egongo da zabalik. Zubietako erraustegian toxikoen kontzentrazio maila modu kezkagarrian handitu dela jakinarazi du Toxiko Watch Fundazioak. Udan Erbeo, konta iguzu gehiago. Zubietako erraustegi honetara egunero Gipuzkoako 300 tona hondakin heltzen dira 80 kamioietan, zenbait prozesuren ostean hainbat erabilera ematen dizkiote hondakin horiei eta Oian Sagastu ingeniariak azaldu digu nola tratatzen dituzten. Hemen gaude, kasu honetan CMG batean, Gipuzkoako ingurumen gunean, lehenengo fasean, hemen jasotzen dugu bakarrik errefuxiak, Gipuzkoa osoko errefux guztia. Hona etortzen da gauero, 70 bat kamioi iristen dira, hori inguruko mankomunitateko bilketakoak, hiri hondakin edo etxetako errefuxiak esango dugu. Gainera, egunean zehar ere bai, gure transferentzi estazioetatik, gure kamioi propioak etortzen dira, urrunen dauden mankomunietatik ekartzen dugun errefuxia. Eta, baita ere, garbigunetako erretxazoak, edo voluminozoen erretxazoak, edo bide garbiketakoak ere bai, egunez etortzen dira. Gehiena, 80 hiri hondakina da, etxetakoa, eta hori pretratamendu batera pasatzen da. Retratamendu horretan zenbait etxetan ondo sailkatu ez dena eta oraindik birziklagarria dena berreskuratzen saiatzen dira, eta birziklatzera bidaltzen dute ostean. Plantara iristen den hondakinetik 95 errefuxa da, eta gainontzeko 5 bereiztea lortzen dute. Material horiek paketatu eta tratamendu instalazio egokietara bidaltzen dituzte. Plastikoak adibidez ontziak bereizteko Legazpiko plantara. Honela birziklapen tasa hobetza lortzen dute, Gipuzkoako tasa 60 izateraino. Oraindik ere saiatzen gea 5-6 hori reskatatzen eta birziklatzera bidaltzen. Eta ondoren gainontzeko 85, 84 guretzat da gure erregaia edo konbustiblea esaten dioguna, hau da prestatzen dugu, errekuntza ahalik eta efektiboena izaten, erraustegian, eta hortarako biolehortze bat egiten zaio, prozesu natural bat, azken finean materia organikoaren fermentazioa eraginez eta airea insuflatuz modu egoki batean, azken finean konpostatze erraldoi bat izango baliz bezala, materia degradatzearekin batera, prozesu exodermikoa denez, beroa sortzen du, bero horrek evaporazio bat generatzen du, eta orduan botere kalorifikoa igotzen zaio, guretzat, erregaia den errefuxio horri, ezta? Eta hori, valorizazio plantan erabiltzen da erregai bezala, erregai bakarra, errefuxia bera. Errefuxia tratatzeko instalazio honek eskatzen diren arauak betetzen baditu ere kutsadura iturri da, eta herritar batzuk kezkatuta daude, Arkaitzerrekan airen eta inguruko lurretan agertu izan den kutsadura medio. Nik hori ez dut ikusten, ez dakit zer erantzun herritarren kezka, azkenean norbera errespetagarria ze kezkak dituen eta jendeak zer pentsatu dezaken dena errespetagarria da, baina
Ez dakit, hemen behintzat ez dugu ikusten inolako olako kutsadurari sortzen denik, eta bueno, gero emisioen kontuetan ere ikusi da, ez da, zer parametro ditugun, ze teknologia jarrita dagoen, ze garantiak esango dugu ditugun emisioen azpitik, oso azpitik emititzeko. Eta kezkak ulergarria dira, baina ez dakit, lasaitasun puntu bat ere bai, ni ez naiz ezakitagian hortan egokiena, baina guk ez dugu ikusten horlako kezka arrazoirik. Lan munduan greba eguna dute gaur Arabako erresidentzietan. Arabako erresidentzia pribatu eta egoitza komunitarioetako lehen hitzarmen probintziala negoziatzeko maila blokeatuta darama urtebete baino gehiago. Egoera hau salatzeko greba egun berri bat burutu dute langileek. Negoziazioa desblokeatzeko deia zabaldu dute ELA eta LAB sindikatuek. Guk nahi duguna da desblokeatzea, osea hori argi dago, eta kaleetan gaude desblokeo hori ezin da langileen prekarizazioen gainean jarri, osea azkenean, desblokeatzeko behar duguna da patronala gure aldarrikapenetara eta gure eskakizunetara hurbiltzea. Soldata igoerak, urteko lanaldiak eta ratioak murriztea eta lan osasuna bermatzeko neurriak ezartzea aldarrikatzen dute besteak beste. Eskakizun horiekin mobilizazio ziklo bat abiatu zuten 2019an. Ordutik 34 greba egun egin dituzte, baino patronalek jarrera berdina mantendu dutela salatu dute. Azken proposamena izan dela orain 2020an trasladatu zutena, ez da nahikoa, ezen nahikoa bere garaian eta orain askoz gutxiago, osea azkenean urtea pasa dira eta jarraitzen badugu planteatzen 1.200 euro soldata maksimo bezala. Arabako Aldundiaren esku hartzea ere eskatu dute, egoerari irtenbidea eman diezaion. Diputazioari eskatzen ari garaia aspalditik mesedez esku hartzea gatazka honetan, guk uste dugulako haiei dagokiola erantzunkizun hori eta ez guri, eta zaintza zerbitzuak privatizatzen ari direnean, hau da gertatzen dena. Astelehenerako patronalarekin bilera bat deitu dute 5 urtez luzatzen ari den gatazkari irtenbidea emateko esperantzarekin. Erresidentzietako langileek badute zer borrokatu. Nafarroan ere erresidentzietako langileek elkarretaratzea egin dute Nafar gobernuaren aurrean. ELA sindikatua Nafarroako gobernuaren parean bildu da Nafarroako erresidentzien hitzarmen propioaren alde. 2021ko maiatzean Nafarroako adinekoen egoitzen sektoreko lehen hitzarmenaren negoziazio maila osatu zen. Ordutik bilera ugari izan dira, 2023ko ekainean patronalek negoziazioa haustea erabaki zuten arte. Sindikatuak mobilizazioekin jarraitu du eta hainbat greba egun deitu ditu. Azkenean Nafar gobernuarekin biltzea lortu du, ekainaren 7an zehazki. Bertan Nafarroako gobernuak zein egin du proposamen bat eramango duela. Bilera horren aurretik, ELAk elkarretaratzea egin du inplikazio handiagoa eskatzeko egoitzetako lan baldintzak hobetuko dituen hitzarmena lortzeko. Gogoratu behar dugu, sektore hau finantzatua dagoela diru publikoarekin, nahiz eta enpresa pribatuak diren kudeaketa eramaten dutenak. Baina enpresa pribatuek garbi duten Nafarroako gobernuak ez baldin badu dirurik jartzen, haiek ez dutela euren dirurik jarriko. Orduan, hemen langileak topatzen dira patronal batekin enpresa pribatuen ordezkariak direnak, baina gero ikusten duguna berez patronala beste badela. Nafarroako gobernua da termino ekonomikoak eta baldintza ekonomiko guztiak baldintzatzen dituena eta ezartzen dituena. Zehazki, honako hauek dira aldarrikapenak. 1.582 orduko urteko lanaldia, 1.500 euroko soldata gerokultorentzat eta 1.400 euroko gutxieneko soldata sektorean. Izan ere, lan baldintza onik gabe ezin da kalitatezko zerbitzurik izan. Mondragon Unibertsitateko Humanitate Digital Globaleko ikasleek eten ekitaldia antolatu dute ekainaren 6rako drogomenpekotasunaz eta jokoaz hausnartuko dute bertan. Ekitaldia hitz egiteko gurean ditugu Naia Auzmendi eta Inigo Santa Marta ikasleak. Ongi etorri bikote. Kaixo.
Lehenik eta behin, esan bezala, humanitate digital globala graduko bigarren mailako ikasleak zarete, orduan, gai sozialen inguruan lanean ibiliko zarete, baina konta iguzue, nondik sortu da ekitaldi hau? Klaseko moduloren baten parte da? Bueno, esan desun bezala, humanitate digital globaleko ikaslea gara, eta, normalen gai sozialetan inguruan lanen aritzega, eta, ekitaldi sozialen antolaketa dituriko moduluan erronka jarri zegoen. Erronka hortan, gizartean zegoen problematika bat, aztertzea edo eztabaida baten bitartez arazo baten bila jutea, eta horren bitartez ekitaldi bat sortu, eta horren hausnarketa kritiko bat garatzea. Beraz, gizarte problematika bat identifikatu eta horren inguruko jardunaldi bat antolatzeko erronka duzue, gure gizartean puri-purian dagoen gaia da drogomenpekotasuna eta jokoa, ezta? Bai, esan behar da, hasiera batean ez genuela oso argi ze problematika edo landu nahi genuen, baina bai argi genuen gazteok sortutako zerbait zenez, gazteontzat bideratu nahi genuela, eta beraz ekin genion gure inguruan guarduratzen gaituzten gaiak ikusteari edo, eta ohartu ginen menpekotasunak gure inguruan gaurkotasun handia duela, eta duela garrantzia horren inguruan hitz egitea. Eta beraz erronka horriekin genion, eta gure apustua edo gure asmoa da behintzet gai honen inguruan libreki hitz egiteko espazio bat sortzea, esan genizak. Hau kontuan izanik, zer da ekitaldi honekin lortu nahi duzuena? Gure helburu printzipala pixka gaur egun dagoen gai sakon badela uste dugu, droga da jokoen menpekotasuna. Horregatik etenik ekitaldian bitartez, nahi dugu iristea jende gehiengoai, konkretuki gazteei, eta iristea hausnartzeko gune bat sortuko deula, eta gune hortan profesional, aditu eta esperientzia pertsonalak eramango ditugun gune bat izango dela, eta hor, esan dugu bezala, hausnartzeko gune bat, eta bakoitzak bere ondorioak ateratzeko gune bat izango dela. Gazte irisgarritasuna bideratzeko eta hausnartzeko gunea izango da beraz, egitaraura begira jarriz, ekitaldia arratsaldez egingo duzue, hitzaldiak, dinamikak eta katerina antolatu duzu, ezta? Bai, hori da. Inigok esan duen bezala, begiraia desberdinetatik heldu nahi diogu gai honi, eta hasiera batean izango dugu bakarrizketa bat, Maria Blancoren eskutik, gerora mahai inguru bat egiteko asmoa dugu, bi gizarte zitzaile izango ditugu, batetik Eneritz Laza eta bestetik Amaia Uriarte, eta psikologa bat ere izango dugu, Irati Perez, baina gero esperientzia apur bat pertsonalagoa izan dadin, benetan gertutik bizi esperientzia hori, menpekotasunaren inguruko esperientzia hori bizi duten beste pare bat gonbidatu ere izango ditugu, adibidez Unai Garma eta Josu Biana, dinamika baten bitartez landuko dugu beraiekin solasaldi bat edo, eta hori itxiera emateko esan bezala katerin bat izango dugu. Egitarauaren nondik norakoa jasota azkenik, bertaratu ahal izateko zer da egin behar dena? Oso sinplia da. Izena emateko galdetegi bat bete behar da, gure Instagrameko kontun dagoena, @eten.kitaldi, galdetegi motz eta askar bat, edo bestela Bilbo osotikan jarritako posteretako QR-ia eskaneatu eta ero, ekitaldiai buruzko informazio gehigarria eta ekitaldia jateko pauso guztik. Eten ekimen soziala aurkeztuta, maiera emango diogu elkarrizketari, mila esker bikote. Eskerrik asko zuei. Gurean dugu, ostegunero lez Gaizka Izagirre, Pantaiak Euskarazeko kidea. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz esteinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Netflixetik bi izenburu, My Oni Girl, animea nire oni maitea, abentura eta fantasia uztartzen dituena,
eta Atlas, Jennifer Lopez protagonista duen zientzia fikziozko eta akziozko filma, ez da bizitza aldatuko dizun pelikula, baina bere helburua betetzen du. Inteligentzia analista bat urrutiko planeta batean galduta geldituko da, eta adimen artifiziala darabilen armadura robotiko bat erabiltzen ikasi beharko du biziraun ahal izateko. Prime Video plataformaan Invincible animaziozko telesaila, The Walking Deaden egilearen komiki batean oinarritua, 17 urteko Mark Grayson superheroi gaztea du protagonista. Ekintzaren animazioa arina eta erakargarria da, bisualki oso boteretsua. Baina zerbaitek definitzen badu tonuen eta generoen arteko oreka da. Filminetik 3 pelikulatzar gomendatuko ditugu. Midsommar, kultuzkoa bilakatu den beldurrezko filma, Ari Asterrek zuzendua. Intrigazko film honetan bikote estatubatuar bat da protagonista, eta lagun batzuekin 80 urtean behin Suediako herrixka batean ospatzen den udako jaialdi batera joango dira. Eguzkia inoiz ezkutatzen ez den herrialdean amestutako oporrak igarotzen ari direla badirudi ere, pixkanaka amesgaizto bilakatuko da egonaldia. Taxi Driver, zer esan film honi buruz, Martin Scorseseren 1976ko maixulana, Robert De Niro eta Jodie Foster protagonista dituena, eta Fargo, Coen anaien harribitxia, William H. Macy, Frances McDormand protagonistak, aberats baten alabarekin ezkonduta dagoen gizon txepel eta uzkur batek 2 gaizkile kontratatzen ditu. Helburua bere Andrea baitzea, baina halabeharrez ustekabeko 3 hilketa gertatuko dira eta polizia tartean sartuko da. Eta harribitxiak aipatzen hasita, azken gomendioa primeran plataformaan topatuko duzue Unicorn Wars animaziozko filmarekin, film antibelizista zoragarri eta gordinonek, peluxezko hartzen eta adarbakarren arteko borroka aitzakia gisa erabiliz, hausnarketa politiko eta psikologiko sakona plazaratzen du. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Besterik gabe agurtuko gara, 11.eus atarian duzue informazio gehiago, laster arte. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia. Cagar tu gabe, caferique
que no quiere nada, luego a verme mi almohada. Yo sé que a él le encanta cuando le miro a la cara. Odio las cosas complicadas, pero es que él siempre me habla cuando ya es de madrugada. Me dice que no quiere nada, tiene otra puta y calla. Me dice que me ama y es que no me creo nada, pero sus mentiras calman. Y el veneno de sus besos ha infectado mis entrañas. No tienes nada bueno que ofrecer, pero me he enganchado a eso que llamas querer. Una esperanza que me hará enloquecer. Sigo huyendo para adelante para no perder. Es como una obsesión, lo que tenemos es competición. A ver quién llega antes con menos dolor. Sé que no te cuesta nada decirme adiós, al menos no digas que esto fue un error. Cogía de la mano porque tú lo hiciste y hoy me vienes con historias de llorar en mi habitación, sin una explicación a un problema sin solución. Parece que la mala ahora soy solamente yo. Ya no creo nada, veo las cosas complicadas, pero en la madrugada.